Maiatzen 25 aldea, ekaina horren artia, eguraldian gora bera, etortzen gara eta nik antzutu arte argi, hemen moitu gabe, ustela azken arte, hemen itxe, eroten naiz, txaola. ¿Venís dispuestos a pagar el tributo como en años anteriores? Sí, señor. ¡Pasaban! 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 ¿Juráis cumplir fielmente vuestro trabajo? ¿Juráis cumplir fielmente vuestro trabajo? Sí, señor. ¿Juráis cumplir fielmente vuestro trabajo? Sí, señor. Si es así, Dios os lo pague y si no, os lo demanden. Sanferminek badute beralde iluna ere, aste honetan hainbat eraso sexista salatu dituzte hain justu, aste hasieran larun batean izandako sexu erasoa salatu zuten, jendetza bildu zen bertan eta hori ala eraso horien aurka hemen atzean ikusi dezakezuen kabina jarri dute eraso horiek jarraituz eta informazioa eguneratuz egunero eta herritarrei informazioa helaraziz. Egia esan da pena bada eta holan ezin dela ibili, baina hau mejor egiten dau, zer. Hasi bida txikitatik ikasten, gauza horreik ez gertatzeko. Behin da berriro komentatzen da zer dagon, eta behin da berriro errepikatu egiten da gertatzen dana, eta nik ez dakit kontrol gehiago jarri beharko den, edo nik ez dakit zer, baino da urtero errepikatzen den zerbait. Eta malez festa guztitan gertatzen da. Gu alabak ditugu eta hori, gaizki. Es una lacra que en fiestas como esta que se junta mucha gente, pues hay gente que se dedica a esas cosas y hay que erradicarlo en la sociedad y se erradicará las fiestas. Informazio gehiago eta neurri zorrotzago kontzientziatu. Eta neurri zorrotzagoa jarri beharko dira horretarako. Zaila da. Gure alabentzat eta sementzat ere gogorra da. Gaur egun nola ateatzea beldurrakin. Iruditzen zait izugarria, pasatzen da ideana, baina toki guztietan, hemen da toki guztietan.
ezin dut nik ulertu hori. Zer respeto gutxi dagon. Nahikoa dala, ja. Bale. Holakoik ez. Ez, festetan ez inoiz. Festak ongi pasatzeko diela. Iruñeko kaleetan Eneko Andueza PSeko idazkari nagusiarekin egin dugu topo, eta hark ere irmo gaitzetxe ditu eraso sexistak. Larra izango zala, bat egonda, ez da? Albiste oso latza, oso txarra, eta uste hau denon gauzia dela, ez da bakarrikan emakumeen gauza bat, baizik eta gizonezkoak be, hor implikatu egin behar garela, eta horren aurka peto-peto jo egin behar degula. Implikazioa beharrezkoa da, geroz eta gehiago, latzorrekin amaitzeko. Bati bat. Urnura ezean, 80